Felix, zu baserritarra zara, baina 22 urtez, eta urte batzuk badira, edari banatzaile izan zinen. Eta ondoren, 22 urteren buruan, sustraietara itzuli zara. Nola izan da prozesu hori? Bai, edari banatzaile baino, edari almazen bateko arduraduna izan nintzen. Bai, orain dela 7 urte, bueltatu nintzen baserrira, baserritik etzeok ezer, baserritik etzeo diruik, enpresa pobrera oa, holako konsejuak entzunez, ezta? Baina 7 urten iraundet. Eta, ni baserriko semea naiz, baserrirako ikasi nun, eta gure etxean esne behiak zauden. 24 urtekin aurkitu nintzen gurasoa gazteak ziren arten, eta ni orduan orain nire emaztea danakin hasitan egoen, gure planak egiten, ezta, etorkizunerako planak, eta hitz egin nun gurasoekin, eta lana denantzako zen, baino soldatarik ez, orduan ere. Eta, nik biotako bat irten behar dut, eta ni irtengo naiz. Eta, lana bilatu nun, lanean egon naiz, 22 urten, baina ez neon ere lekun. Lekuz kanpo neon, ez nintzen ikusten 50 urtekin, ez 60ekin, lanbide hortan. Eta 40 urtekin burutik hori bueltaka. Eta nik jakin gabe, nire seme-alabak hasi zienen, eta denbora libra nuenean, saiatzen nintzen baserrira bueltaka, eta nik jakin gabe nire bidea inun. Sagaztiak aldatu genitun, eta gero, iritsi zan momentu bat, volumen bat gendun, masa kritiko bat, bizitzeko modu izan zitekena. Eta orduan, nire emazteak babestuta, familiak ez badizu babesten, ez dia gauzoiek egiten, salto eman. Eta gaur egun, sagardo-sagarretik bizi naiz. Eta esan dezaket, sagardo-sagarretiken nire soldata ateratzen detela. Eta orain zeure lekuan zaude? Nire lekuan nago, bai. Denbora asko egin zenuen lekuz kanpo, Bai. Jokoz kanpo? Bai, gainea, sentitzen itzen naturakiko kontaktoi. Baserri nazi gehanok, askatasun hortan, faltan botatzen dugu. Eta nilen mendira juten itzen, ez nintzen mendira juten besarkatzea zuaitzak, baina bai behar nun kontakto hori lurrarena, eta gaur egun mendira jutean etzako plan bada, ez da behar bat. Iker, zuere jokoz kanpo harrapatu izan zaituzte, besteak beste futbolaria izan zara eta? Bai, askotan gaina. Zu futbolari erdi profesionala izan azara, enpresa ikasketak egin zenituen, eta orain gaztagintzan dihar duzu. Zurea ere prozesu bitxia. Bai, nireak kasualia ez burutuko gauza. Ni donostiarra naiz, Gorosekoa, nire gurasoak hemen bizi da, 5 minutua. Eta ni jesuitasen ikasiet, naturarekin eta lehenengo sektoreekin kontakturik ez, gaztean nintzenean. Ni futbolzale itxua nintzen, eta gero futbolaria bai. Eta gero futbola nahiko ondo debienez, 18 urterekin, batxillergoa bukatzakoan, Alabesek fitxatu nindun, eta Gasteiz jo nintzen. Eta, entrenatu bitartean zautzari ikasi behar zen, eta nik berez bokaziorik ennuenez, bakarrik futbola, netzako bizitza futbola zen, enpresagintza ikasketak hasi nituen Gasteizen. Baina, Gasteizen bai ezagutu nitula unibertsitateko lagunak, eta gero hasi nintzen ikusten nola haiek Erasmusea zijoazen, gero bidaiatzea zuten, eta nire egutegia beti ez zigoan batea, ez? Futboleko oporrak ez zigoan batea unibertsitateko oporrekin, eta orduan beti bidaiatzeko gogoekin. Orduan futbola 29 urte inguru, 28 urteekin utzi nindunean, orduan, kanpora jo nintzen, bidaiatzea, hor buruan ekan gauza egiteko. Eta 8 hilabetez kanpoan egon nintzen,
Eta itzultzerakoan, nire neska ezagutu nun, Maite, berez, ni Zelanda berrira juteko bisadua lortuta nekan, eta nire buruan hori zen, Zelanda berrira bueltatzea, baino Maitekin ondo gindu azeleko, lan bila zintzen hemen Donostien. Eta 2017ko urtarrilean, Ramon Lizeaga gaztagilea eta Elkano bat gaztagune proiektu bat sortu zunak, pertsona baten bila zebilen. Eta ni lan bila nebienez, area jo nintzen. Maiteren gomenderekin. Maitek idatzi zion Ramoni eta lagun badakat lan bila da bilena. Eta han hasi nintzen, hartxaldez, astertetik larun batea, gazta dendan, Elkano bat gaztagunen, dendan, gazta saltzen. Netzako gazta esan, enekin ez zerrez. Ez dakit, iaia, leheno, enautekin uste, hitz egiten, enekin nundik antzetu zen ia esnia, ez? Baina, hasi nintzen, gazta probatzen, eta mundu polita, normal, mundu polita, irutitzitzean. Zoritxarrez, handikan hilabete gutxira, Ramon gaixotu zen, eta hilabete gutxira hil zen. Orduan, xok bat izan zen guretzako, momentu hantan bi ginean berekin lanian, eta erabaki genuen, Ramon aian zekan gaztategia, eta gero Donostin gaztaen da. Ni gaztaen da neon, eta gero beste nire lankide bat zegoen gaztategian eta dendan biokin. Eta hil zanean, Aranen gomendioa ez jarraituz, Aranek esate zion, nik movida da, hemen esartu, ekonomikoki oso zaila da, esan dut, guazen dendakin jarretzea, Ramonen proiektu honi jarraipena emateko. Eta hasiera baten denda hartu genuen. Eta lehenengo urte hartan, Fraisoran apuntatu nintzen gaztagintza kurtso batea, eta kurtso hortan hemengo inguruko ekotla zeuden, eta ikaslea ebai gaztagia zen, eta han ezagutu nun benetazko gaztagile mundua, ez? Haien proiektu pertsonalak ezagutzen, haien etxera juten, proiektuak ikustea, eta gero gazta mundua zer zen, barrutikan ikasi nuen. Orduan gogo horrekin, hurrengo urtean, Aiako gaztategia, Ramonen gaztategia hartzea erabaki genuen. Gu momentu hartan 3 bezero ginen, eta ekonomikoekin miserar batzuk ginen, baina bankura jo ginen, dirua ematzi guten, ez dakiko zebatik. Eta hasi ginen. Gazta egiten, Ramonek egiten zituen gaztak saiatzen pintzat egiten. Bueno, eta Zelanda berrian geratu da, Eta bizado galdu nun. Gaina gara hortan oso zaila zen, lortzia. Gero galdezka hasi zineten, Zelanda gaztagintza eta ara. Ardi pila da Zelanda berrian, entratu naiz. Aimar eta Amaia, biok Garmendia, ara? Biok zaldi biharrak, anaiarrebak. Baitare. Zuk Amaia, Mondragon Unibertsitatean enpresa ikasketak egin zenituen, gero masterra ere bai, eta orain, hartzaina zara, hartzaintza. Bai. Nolaz? Bueno, aitek gaztetan hartu zuen erabaki, uere kalekumea zen, eta uere fabrikan aitzezan lanen da, utzi eta hartzaia hasi zen. Eta gu baserrin bizi izan du txiki-txikitatik, baina beti haitzu behu, ikasi mardaula horrena eta ikasi mardaula horrena. Eta hoxe nola zinitxun ere unibertsitateko ikasketak, karrera duala inun, orduan ikasi eta lana batea egiten nun, orduan etxen aitzeko ez denbora gutxi. Gero pandemikin denbora gehiago neuken, eta orduan ja etxen gehiago hasi nintzen, eta ikusi nun zertzan benetan gustatzen zitzaitena. Baina lari ikasten zeitu barratzen, da lan zeitu barratzen. Orduan karrera buko eta masterra. Masterra egin da, bere duala inun, ikasi eta lana, baina ordako ja etxen eskupiskat sartu da, eta orduan ja lana pilatzen aizien. Masterra, lana, etxen, eta masterra bukau, lanen hasi, bi urte egin ditut, enpresa baten, finantza departamentu ni beti finantzatatik naiz, baina baixen, Felixek esatezun bezala lekuzkanpo. Lekuzkanpo enpresan, 8 ordu eseita, leku itxi baten, eta zinen. Eta benetan gustatzen zaiuna etxen, eta zatik ez, haitek hasitako bide horri segi, eta saia gintzat, benetan gustatzen zaiun
Aber lortzen dugu. Zu berriz, Aimar, mekatronika ikasia zara, eta 7-8 urteaz aritu zinen, 7-8 urtez, enpresa baten lanean. Bai, hoi da. Nik arrebak esan da bezala, etxen bizimodua genduke, baina ikasi beharra zeon, eta beti bultza izan du gaitu etxetik kanpokoa probatzea. Da horrire eskerrak. Eta mekatronikako ikasketak egin nituen, goi mailako ziklo bat, eta Orkli kooperatiban haitu naiz 7 urtez lanen. Beti nahiko garbi eukidet ne jubilazioa ez nula enpresan ikusten, eta bai helburu bat zan, ekonomikoki base bat iteko gain nintzen, eta ja beste lasaitasun batekin, benetan gustatzen zitzakun horri heltzea. Eta orduan, momentu aiauzala ikusi nunen, ikusi gendunen, aurrera pausoi eman, fabrika usteko erabaki hartu, eta arreba ardikin gehiago zentratzen den bezala, nik aukera eukidet, zalibin badau beste esplotazio bat aragitako behiena, ja azkeneko urtetan zona, bisozio ja ean jubilazioa eta arrimata zerelako, eta haikin hasi naiz ean esplotazioi jarraipena emateko intentziokin, eta nuixe. Eta zeure lekuan. Nere helteu. Geroxeago joko du zure gana, Iker. Felix, lengoan, gaurko hau prestatzeko lengoan zurekin hitz egin nuenean, gauza bat geratu zitzaidan gogoan hiltzatuta. Esan zenuen, kexak, ezinak eta negarrak bai, baina osasuna eta askatasuna. Gauza ederrak dira gero? Bai, bueno, hola, askatasuna, hola, esan da Mateu Nino Bramon kanta hori, ez da, goizero horrekin esnatzen naizela. Baina, bai, egie da, zuk ni lantokia utzi eta baserrian hasi nintzenen horrenko sensazioa izan. Zu zea eta zuk sortzen dezuna. Askatasun hori. Porroteiteko, o triunfatzeko, baina askatasun horrekin zaude. Oztopoak, akatsak, dena eukiko dituzu. Baina librezea, nahizu nahiteko. Eta oportunitateak ateatzei ez. Baina ez da erresa, esan barra dauket, aukera eman diazuen kaso, esan barra dauket, ez da erresa, sektore hau ez da erresa. Soldata duin bat ateratzeko lan ordu asko inbarra daude. Eta bai, administrazio aldetik laguntza dago, baino kexak eta negarrak, baino tristea da, geota gutxigo gelditzei gala, negarrak eta kexak esatekore. Eta hoi gure ardura da, ez beraiena bakarrik gureare bai, elkarlan baten, zinbarra dagona da, soluzio bat bilatu. Eta horretarako libregea. Libregea, eta batez ere, gu behar duen lekuan gaude. Iker Izeta, emazte eta biok, nora zindoazten oso argi izan gabe sartu zineten zulo handian, gero pandemia etorri zen eta gainera lurra bota zizuen, baina burua atera duzue eta nola doa orain zuen gazta negozioa. Bueno, gure hasierak nahiko zaiak izan zian, denda hartzeko lehenbizi inbertsioa eskatu genuen, oza, dirua eskatu genuen bankura, eta gero gaztatik hartzeko bai, beste inbertsio bat eskatu genuen, beste diru gehiago eskatu genuen kubak eta sartzeko. Eta, hasi ginean Ramonek egite zituen gaztak egiten, ez genituen lortzen gazta horiek. Txapuza batzuk ateatzen ziren, eta, baina, hori dirua da, azkenean guk esnean ondoko esplotazio bati eroste diogu, orduan, esnea erosi behar genuen, gazta ekoiztu, eta gero gazta bota. Esnea erosi, gazta ekoiztu, eta gazta bota. Guk egite ditugun gazta dira gazta freskoa eta gazta pigunak. Orduan, ez dira gazta onduak ontzen utzi dezakezunak. Orduan, hasierak oso zailak izan zian, eta ja lortu genuenean gutxi gora berako produktu duin bat, pandemia iritsi zen. 3 bazkide ginean, pandemia iristeako, 2 bazkide, astelena martxoak 16,
izan zala toke de queda o estado alarma eman zutenean, 14 eman zuten da 16an bildu ginen dendan, eta bazki batek esan zian, nik gehiago ezin dut ekonomikoki, ondo iruditzen bazaizue, hemen gatzen ez. Eta beste bazkidea, maiatzearen 19an, berdina esan zuen, ni onaino iritsi naiz. Orduan ekainaren batean, 2008ko ekainaren batean, bakarrik nintzen, proiektuakin, bai gaztategekin da bai gaztarendakin. Maite neska, momentu hartan lanik gabe gatu zen bai, eta orduan hola hasi ginen biak. Bea dendan, eta ni gaztatekin. Noa esan, guk irekitzeko aukera genekan, porque ginalako primario, ez dakit nola esan, baina irekitzeko aukera gena, orduan kalera ateatze ginen, baina ez da inor. Eta hasi ginen pixkanaka lan eginez, gauzako sektor honetan nola ateatze dira, lan eginez, orduak sartzen, eta pixkanaka gero eta produktu hobeagoa lortzen, eta gero gauzak hobeto eginez dendan, oaintxo bertan 5 pertsona goden proiektuan. Gaztategin pertsona terdi, eta gero dendan 3 terdi. Así que ya pixkat inbertsori aurrera ateata dago, lanakin, laun batek esatun bezala arraun inez, eta guain ja pixkat sektoreaz disfrutatzeko aukera du. Jorge Blas hariko da pentsatzen, pertsona terdi nola egiten ote dut? Hoi magia da, lehenengo sektorean magia askota egite dugu, baina ez dugu kontatzen. Eizu, Amaia, zuri unibertsitatean ikasitakoak balio izan aldizu, egungo ofiziorako nola doaz, hartaldearen finantzak? Bueno, esan daike nik 2 eskola bate aukitutela. Hartaldea zaintzeko eskola etxe neuken, eta gero enpresa bat kudeatzeko eskola unibertsitatea neuken. Orduan hain bi uztartzeko garaia jau zait. Batetik ikasetetana eta bestetik ikasetena, bik akutsi denakin, enpresa aurre ateatzen den. Gustura. Bai, hori da importantena. Lehen esan dizuet, eta orain gogorazi nahi dizuet, solaskidei galderaren bat egin nahi izan ezkero, aplikazioat deskargatu behar zenutela, Gipuzkoa Plaza izenekoa, han emaila eta gako bat sartu, eta horren bidez izango duzuela galderak helarazteko aukera, badakizua aukera hori hor daukazuela, norbaitek zerbait galdegin nahi balu. Aimar, zuek biok, arreba eta biok, aurreko belaunaldiaren ofiziora, edo sustraietara, edo espiritura itzuli zarete, gustura eta arro egongo dira aurrekoak. Bueno, ala egongo aldie. Ala egongo aldie. Egesan ez da oso pauso, eman deun pauso oso ohikoa, baina nik iritzezat, mundu hau ezautzen donak, baki mundu hontan ibiltzeko ze behar dan, gustua daula heldu garra, beste alperri dala, eta netzako zorioneko, beste batzuntzako igual zorio txarreko izangoa. Kuadrilan esate baterako, zaldibian, alduzu laboraririk, baserritarrik, abeltzainik, ez, denak alegumeak. Eta ulertzen aldute, zure autua? Bai, ulertu, bai, ni ala ez autu nahu belako. Alegenik fabrikan lanen haitu nahi zen denboran, nire denbora librea praktikamente dedikau diot etxeko esplotazioit, etxeko jardunei. Orduan, ez hautzen hau jendentzako ez da izan sorpresa bat. Ez da izan sorpresa bat. Iker Uranga. Zuk Iker ingeniaritza ikasi zenuen Iruñean, baina duela 25 urte, duela urte asko, handik irten beharra sentitu zenuen. Zerbaitegatik irten beharra sentitu zenuen. Zein da trinko azalduta zure historioa? Bueno, zintzo jokatu eta 28 zen. 28. Batetik nik beharra sentitzen nuen hirigunetik ateratzeko, ere bai ikasle rutina hortatik irten eta lan munduan sartzeko. Eta bestalde ez da gauza konektatzearen, baina ere bai beharraz gain ilusio bat nuen, nik dokumental asko ikusten nituen, eta Afrikakoak, Indiakoak, eta sentitzen nuen benetako ilusioa mundura irekitzeko, mundua ezagutzeko,
kultura desberdinetan murgiltzeko, bertako landagunean ere lan egiteko, ez? Ilusioa beharrezkoa da, baina aukera eukitzea ere bai. Eta, bueno, hor Eusko Jaurlaritzako lankidetza profesional programa baten harremanetan jarri nintzen, eta eukin nuen aukera Indiara juteko, eta hor Gandiren pupiloek sortutako nekazal eskola txiki batean egon nintzen urtebetez lanian. Etzeon plastikoeik, etzeon irratirik, etzeon ezerrez, tamila ikasi barri izan nuen, neko potentia izan zen esperientzia. Gero hortik... Asko kostaltzitza izan? Bai, baina irakasle honenak umeak dira, eta oso simple hitz egiten dute. Orduan, umeekin honor lanian, nekazaritzan, irakasten, ikasten, eta beraiek oso esaldi motzak egiten dituzte, eta orduan tamil simplea ikasi nuen, idazkera ez. Eta, moldatu nintzen. Eta hortikan, ez dute asko luzatu nahi, gero hortikan Hondurasen egon nintzen, nekazaritza proiektuko koordinatzaile moduan, hor oso gaizki pasan nuen, egoera soziala oso gogorra zen. Eta horita gero 3 urtez Afrikara juten eta etortzen nekazaritza proiektuak bideratzen eta kudeatzen, ez? Proiektu desberdinetan aritu nintzen lanean, adibidez emakume kooperatiba bat, Anakardoen kooperatiba bat sortu zen, Burkina Fason baratz familiarrak, komunitarioak ere ekoizten, eta hor, esperientzia potentea izan zen hor atzerrian, eta bizkat gaur egunera bueltatuz, garai hartan, landagunean, naturan, bizi izandakoa, nola konektatu gaur egunerokotasunarekin, ez? Dudan lanarekin, 3 haur ditut, niretzako mendia, eskalada, da bidea burua baretzeko, sakon arnaz hartzeko, eta naturarekin oreka puntu hori aurkitzeko, ez? Iaz, 2023 amaieraldean 3 hilabete pasanituen ospitalean, hor osasuna galdu nuen. Eta une batean fisiko eta mentalki lur jota egon nintzen, eta une horretan ospitalen ordu asko, isiltasun asko, eta isiltasunak nik enekien, baina isiltasunak batzutan barne erantzun asko gordetzen ditu, ez? Eta isiltasunean nengoela hor historia bat sortu zitzaiten eta idatzi egin nuen. Eta hortik dokumental bat etorri. Bai, eta labur bilduz, nebezu, baino osagai, bizpahiru osagai, historia zen erortzetik altxatzeko prozesu bat, ni zuloan nengoen, eta neregatik, nire semalabengandik, gatik, hortik irten behar nuen, eta nire altxatze prozesua proiektatu nuen txindokin. Txindokin eskalatzen, historia hori idatzi nuen, Eider Mendozaren idazkariari bidali nion, berak bideratu zuen, eta Xabier Arruterukin bildu nintzen. Ametsak aurrera emateko ere laguntza behar duzu, Albatxizketako alkatea, enpresa pribatu desberdinak, nire eskalatzaile sponsorrak, eta hor, eskulagunak jaso nituen, eta zorionez lan talde polit bat sortu nuen, produktora bat, Kodo Almandoz guionista, musika fase horretan gaude, ez dut dena esango. Eta, labur bilduz, momentu batean zuloan nengoena terapia moduan idatzi nuena, egi bihurtzen ari da, laguntza behar izan dut hori egi bihurtzeko, 2025an plazaratuko da. Eta gu aurrera pentso bat erakusteko moduan gara. Bai, filma horren 3 minututxoko erakusle bat ekarri dugu. Horixe ikusi behar dugu. Ideia da kursaleko lehiotxo bat ireki, eta guztio txindokira gerturatzea, eta mendiko eskaladara pixka bat gerturatzea, hori da asmoa behintzat. Jo dezagun beraz, Ikerrekin, Ikerren bidez, txindokira. Saiek.
Mutilak. Vale. Tote maskatzea. Vale, banoa. Neki mese. Mikel, hemendik aurrea sokak alteratzen joanak etengabe. Oain urdinetik nago totemetik, bale? Baina gehiago sufritu dela usted, Ez dakit nik. Jo. Banoa esan duzu, hor baino esatea erraxagoa zen, Beno, superazio bide bat da, zalantzari gabe, eta sendaketa bide bat ere bai. Hala da. Eta 2025 ikusi ahal izango dugu, zure helburua, nazioarteko plazetan erakutsi ahal izatea. Ni Xabierri bere apirila hartan esan nion bezala, nire helburua hasiera batean historia idaztea zen, superazio historia bat zen, eta gero gauzak jende aurko almando sartu da, Arantzazu karreraren musikagilea ere sartu da orain proiektuan, ikusten dugu, mirutzi zaigu filma ederra izango dela, eta nahi duguna da bertako mendiak, lehen sektorea, mendi eskalada, gure hizkuntza ere bai, mugetatik haratago zabaldu, eta Bruselasekin harremanetan jarri gera, Alemaniakin ere bai, orduan saiatuko gera, bai hemendik kanpo plazaratzea, eta ia guztuko. Gu zain geratuko gara. Bukatzeko, labur pare bat galdera baditugu, gure kongresukideek helaraziak zuentzako, nahi duenak dida batean erantzuteko. Zer duzue gizarteari eskaintzeko eta zer eskatzeko? Nork erantzun nahi du? Ni eratzuko. Zer da geun eskaintzeko, gurea, benetakoa eta bertakoa dan produktu bat. Eta zer da geun eskatzeko, oso simplea, baloratzeko, iten deun lana, eta horren aldeko auto egiteko. Zehatz eta zuzen, ederki. Nork erantzun nahi dio beste honi? Zuen bizimodua ogibidea radikalki aldatzerakoan, zerk eman dizue bertigorik handiena? Niri ekonomikoki. Ekonomia aldeko bertigori beti izan dut. Gero momentu bat iristea galtze zula, eta bankara gote zala, eta oain gehiago behar dut. Baina, azenean nire zulo hori izan da, ekonomikoa. Gero nik bai balorazio hori nabaritu etela, baina ekonomikoki, ostras, zuloa aldi xamarra izan da. Neri beldurra osasunak. Osasuna duki behar da, gustatzen zaizuna egiteko. Babesa sentitzen alduzu, Amaia? Zagit, nik uste pixkanaka iguala idala, baino bai dau lehen sektorea, askotan gutxietxi eta askotan bai geha bitxo raros esaten dana. Hartu duen erabakie
Ez da erreza, ez da ohikoa, baina askotan batzu baukea, kontzientzio, hilen sektorekiko, eta nik ez esaten goraipatzeko, ez dakit, baina dakeuna baintza baloratzeko anaiek esan duen bezala. Eta egiten deuna baloratzeko, baina, ostra, babesa leku askotan nik uste duendik. Ez dakit gutxietxita ez dakit dan hitze, baina... Behar bada ezagutza falta da. Ba, igual bai, baina interesa jartzea alda baita ezautzeko. Ez dakit, nik dudan jartzen. Iker, Amaia, Aimar, Felix eta Iker, eskerrik asko bostoi, zuen lekukatasunak gurekin partekatzeagatik, eta beste kongresukide batek bidalitako azken mezu bat primeran datorkit, hau amaitzeko. Ez da galdera bat, desio bat da. Lurraren deiadarrak eta ilusioaren indarrak gida zaitzatela. Biba zuek! Eskerrik asko. Ondo izan!